Gure ikasleak sozializazio prozesua neurri importante batean eskolan egiten dute, zergatik, ba, zenbat ordu pasatzen dute gure eskoletan, beren gurasoak lantegian edo lantokian pasatzen duten, baina askoz ordutegi luzeagoa pasatzen dute gurekin. Gure neskan mutilek bizitzako proiektuak aurrerago egingo dituzte oinarrituta, oraingo sozializazioan oinarrituta. Eta berak esan duen bezala, ondoren aukeraketa bat egingo dutenean, orain egingo duten sozializazio prozesu horretan oinarrituta egongo dira. Orain da momentua erakusteko edo zer gauza izan daitekela. Bestela, ze aukeraketa egingo dute. Tanik hau, ez tabai dago izan dut, nire lankide batzuekin eta irakasle askokin. Sinistuta gaude edo zer gauza aukeratu dezaketela, eta hori ez da egia oraindik ere. Hori ez da egia oraindik ere, bale? Kurrikulunean beraz, txertatu egin behar ditugu gauza guzti horiek, bale? Eta egitura, eskola sistemaren egituetan inzitu egin behar dugu. Eta niretzako eta azkeneko lerroan txertatu dut, maskulinotasun berriak ere landu egin behar ditugu.